Gurean geroz eta ohikoa da etxetresnak eta bestelako gailu elektronikoak botabiarrian konpontzeko joeria. Europar Batasunak gainera ekonomia zirkularra sustatzeko lege bat onartu berri dau. Emaus Gizarte Fundazioak bide horretan ekarpen handia egiten dau eta gu gaurkoan bertara etorri gara zela lan egiten dauen ikustera. Aitor Bergarakin gauz, Emaus Arrasateko arduradunakin. Arratsalde on, Aitor. Arratsalde on. Bueno, aipatutako joera hori, tendentzia hori, zuepe, nabaritu duzue? Bai jasotzerako orduan eta bai saltzerako orduan, ez? Gero azkenean, gero eta kontzientziazio gehiago dago bai pertsonetan eta bai enpresetan ere. Gero eta enpresa gehiago sartu die lanian berrerabilpen eta birziklapen mundu hontan eta bai tendentzia nabarien. Hemen, zuen kasuan, zein ja zuen funtzionamentua hemen? Zela egiten duzuen lan? Guk hondakin ezberdinekin egiten dugu lan, ez? Gero dendan ikusten da moduan, bai arropakin, bai mobilizazioekin, eta gero, gaurko egunean komentako moduan aparatu elektriko eta elektronikoekin. Horrek biltzen dugu, bilketa prozesu ezberdinetan, eta gero beti saiatzen gara berrerabiltzen dendetan saldu ahal izateko. Norbanakoetatik jasotzen duzue edo? Bai, dauko bilketa prozesu ezberdinak. Adibidez, aparatu elektriko eta elektronikoak dendetan jasotzen dugu, komertziotan esate jaunak. Guk badauko akordio batek kolegekin, scrap bat da, erak bialtze osku guri ze dendan edaben erretirau ze aparatu, ara jun, jaso eta gero hori. Birziklapen prozesu bat pasatzen da. Berrerabilpena eta bestela birziklapena. Eta ze gailu, ze etxetresna jasotzen dituzue? Etxetresnak hone deitze jakue aparatos elektrikos y elektronikos. Azkenean, konexioa daukan edo zer. Aldia izan, pila euskenak, hori red elektrika edo zin. Orduan, gailu handixak adibidez, frigorifikoak, lavadorak, lavagiesak, sukaldeko gailu batik bat, eta gero txikitxa bai mobilak, tabletak, hileko sekaorak edo zen. Eta gero, saltzeko prozesu hori zela egiten da edo zela? Bai, gero hainbesteko aparatu ezberdina darenez, bakoitzak prozesua dauka, ez? Eta bakoitzak reparazioak prozesu ezberdin badauka. Horre saiatzen ga, filtroa pasatzen, gero, behian almazenean ikusten moduan, eta pasatzen doian enean, frigorifikoan adibidez, temperaturian neurtzen da, resistentzia, gaza daukan, prozesua pasatzen da benean, saldu ditzen da, eta ez bau pasatzen, beti birziklatzen saiatzen da. Estore ezberdinak. Ze garrantzia dako, ez? Konpontziak, botabiarrean konpontziak, ze garrantzia dako? Azkenean, konpontzen dozunean ez da beste bat produzio behar. Eta hori da, goia karbono famatu honei, kriston laguntza omese ditzen dut. Eta horretaz gain, berrerabiltzean, birziklapen prozesua be ez da errexia olako aparatuen dago, eta hori be, bito bitzen dugu. Eta bide hortan gainera, Europar Batasunetik okerrez banau lege berri bat onartu da, aztekin martxan dagoen ondiok, bide hortan dago? Bai, hori gutxinaka jungo aplikatzen, bai notatzeko guk adibidez balen ez hautzut, guk denetan jasotzen dugu, erak nahi ez daben aparatuak, eta gero eta enpresa gehiago dabiz olako iniziatibetara alta emuten. Ordan bai ikusten dugu gero eta enpresak azkenean birziklapen o berrerabilpen prozesu hori ondo betetzen dabizela, oina arte oso ikua esana, azkenean aparatu hone bauke bere balizua eta gero beste bide batzutatik aldozu dirua lortu. Baina bai ikusten dugu, firme jarri dela horrekin, eta hortarako, guk hortan lan itzen dugunez, badare laguntza batzuk, adibidez guri Europar Batasunak iniziatiba baten bitartez Next Generation izenekua, diru laguntza baten mutu dozko lako jarduenak erubateko. Gero pertsonen formakuntza, makinak erosteko, porque azkenean elementu honek transportatzeko, reparatzeko, diru asko biharra da. Eta lege hau xehetasun handitzen sartu barik, zertan oinarritzen da edo? Bai, honek Europar Batasunak nahi dabena da ekonomia zirkularra bultzatu, eta galdera ohikoena zein da ekonomia zirkularra ez. Oinarte izaten dena produzidu, saldu, eta bestela gero desetxo. Eta hain nahi dabena pixkat zirkularizau ez. Ezin danean saldu, ez danean saltzen horretiratzen danean, bigarren aukera bat emon. Bai berrerabiltzen, beti esaten duguna berriz merkaura bialtzen, o bestela reziklatzen biada moduan. Ez dakit, berandu datorren lege hau, edo berandu gabiltzen, edo... Bai, askotan ikusten dira, irudi batzuk, kriston,
ez dakit, hondakinen mendixen moduan inda, baina, inoiz ez da berandu, nik uste dut lehen galtu eztasuna kontzientzia aldetik gero eta jende gehiago kontzientzauta dago, gero eta bezero asko zoitxeguko hemen bigarren eskuko produktuak erosten, eta azkenean, berandu ez da inoiz, hortarako lan itxen du. Eta guk herritar moduan, zein geke bide hortan laguntzeko? Azkenean guri laguntzen dozkuen, azkenean guk saltzen duen dana da jendean donazioa. Orduan bi alderdiare, batak guri laguntzen dozkuenak estok hori eukitzen, eta bestalde, hori erosten dabenak ez. Orduan nik uste dut adibidez hemen Debagoienan gu bagare baitxa Irunaldian, Donostin, Gipuzkoako leku askotan, baina hemen arrasaten, batez be arrasaten eta Debagoienako beste herrixetan kontzientzia handia dago guri hondakin asko muten dozkue, bai arropa aldetik, bai elektrodomestiko aldetik, eta orduan hor jende asko baduko. Gero erosle moduan baitxa gero eta tendentzia altua ba, hemen Bagoia surte bat dendan, baina azken hau bi urtetan asko hasi da. Eta ala eta nik uste dut gero eta gehiago ezagutzen gara eta gero eta jende gehiago etorriko ala. Orduan, bi alderdi hori, bai guri donau eta baitxa erosten jende eta gero gehiago da. Oin, zentrago gara apur bat RAE esandako gailu honetan, baina bestela, ze errekin egiten duzu lan? Bai, gu ezagunenak hemen behintzat Debagoienan ezagutzen moden da arropa konteneoren gaitxik. Ez arrasaten, 20 konteneore txuri, hola esate jaguk, eta jende asko botatzen asko arropa. Orduan, arropa hori, RAE moduan ez, prozesua pasatzen dau, berrera biltzen saiatzeko, Irunen klasifikatzen da, esate jauna, eta gero saldu itzen da. Iguala mobiliarixoekin, iguala jostailuekin, liburuekin. Badanakin pixka prozesu ezberdina dian arren da, jaso, berrera biltzen saiatu, bestela birziklatzen, eta gero dendan saldo. Bukatzeko igual, deixa, ez da, Debagoien derrei, herritarrei, berrera biltzean garantziaz, eta, euren aletxua jartzeko, ez da? Bai, hori da, gero eta jende gixo gare, eta beti dago tokixo beste baten dako. Oso ondo etor, mila esker. Eskerri asko. Garbi dau, erabiltzen ditugun arropa, gailu eta aparatuei bigarren erabilera bat emutiak ezinbesteko garrantzia dakola klima aldaketaren aurkako borroka honetan, beraz, izan gaitezen kontziente horretaz, erosterakoan, erabiltzerakoan eta batez be, botatzerakoan.